Kaixo, Garikoitz Etxebarria Contreras naiz, eta garai honetan DBH eta Batxilergoko koordinazio lanetan nabil Bilboko Maristak ikastetxean. Bideo honen bitartez, gure Batxilergoko ezaugarriak nahi dizkizuegu kontatu. Aldi berean, modalitateak baita ibilbideak ere azalduko dizkizuegu. Batxilergoa bigarren hezkuntzan azken etapa da, eta 2 ikasturteko iraupena dauka. Etapa hau ez da derrigorrezkoa. 2 hizkuntza eredutan ikas daiteke gure ikastetxean, A eta D ereduetan. A eredua dana erderaz da eta D ereduan ikasgai guztiak euskeraz ikasten dira. Gure ordutegia astelehenetik ostegunera 8:00-tik 3:00 10:00 gutxira arte da eta ostiraletan 8:00-tik 2:00 gutxira arte. Batxilergoko bigarren mailan ostegunean 2:00 gutxitan irtetzen dira. Azalpena da, bigarren mailan astean 33 saio lektibo direlako eta lehenengo mailan ordea astean 34 saio lektibo direlako. Maristak Bilbao ikastetxean 2 modalitate eskaintzen ditugu batxilergoan. Zientziak modalitatea eta giltza eta gizarte zientziak modalitatea. Ikusi alduzuenez, zientziak modalitate barruan 3 ibilbide daude. Ibilbide teknologikoa, osasun ibilbidea eta zientzia ibilbidea. Giza eta gizarte zientziak modalitatean ordea 2 ibilbide baino ez daude. Giza ibilbidea eta gizarte zientziak ibilbidea. Modalitate eta ibilbide bakoitza azaltzera pasatu baino lehen, guztientzako ikasgaiak aipatuko ditugu. Lehenengo mailan, euskera eta literatura, gaztelania eta literatura, ingelesa, filosofia, gorputz hezkuntza, erlijioa eta tutoretza dira. Eta bigarren mailan, euskara eta literatura, gaztelania eta literatura, ingelesa, Espainiaren historia, aukerakoa da ingelesez ikastea, filosofiaren historia, erlijioa eta tutoretza. Zientziak modalitatea azaltzen hasiko gara, eta bere barruan, ibilbide teknologikoari hasiko diogu hasteko. Ibilbide honetan, lehenengo mailan 3 modalitatezko ikasgai daude. Matematika bat, fisika eta kimika eta marrazketa teknikoa bat. Eta aukerazko ikasgaien artean, bat astean 4 ordukoa da eta bestea astean 2 ordukoa. Ibilbide honetatik doazen ikasleek bai ala bai informatika ikasi behar dute, bai, tik bat. Eta derrigorrez ingelesez, bai, guk hizkuntza horretan eskaintzen dugu. Bigarren hautazko ikasgaia 3 ikasgai horien artean aukeratu ahal da. Elektronika, laborategi teknikak eta frantsesa. Guk zentzuzkoak diren aukerak ematen dizkiegu gure ikaslei. Dena den, ikasle batek beste ibilbide baten agertzen den hautazko bat nahi badu ikasi edo interesatzen bazaio, esan dezala eta hitz egingo genuke. Batxilergoko bigarren mailan, modalitatezko ikasgaiak matematika 2, marrazketa teknikoa 2 eta fisika dira. Eta hautazkoa bigarren mailan, tik 2, informatikaren jarraipena eta frantsesa 2. 2 abizen hori daukaten ikasgaiek eskatzen dute lehenengo mailan bat abizena daramatena ikasi izana. Zientziak modalitatean jarraituz, bigarren ibilbideari ekingo diogu, osasun ibilbideari hain zuzen. Oso argi izan behar dugu ibilbide bakoitzak ze ikasketetara eramaten gaituen. Kasu honetan, guztiok izango dugu buruan, unibertsitatean, medikuntza, erizaintza, odontologia, fisioterapia eta halakoetara. Eta goi mailako ziklo batzuk ere badaude,
laborategiko teknikak kasu. Aurreko ibilbidean, ez dut aipatu, baina ibilbide teknikoa denez, unibertsitatean ingeniaritza guztiak daude hor helburu, arkitektura eta goi mailako ziklo batzuk ere badaude, mekanika, elektronika eta halakoak. Osasun ibilbidean, modalitatezko 3 ikasgaiak, matematika bat, fisika eta kimika, eta biologia eta geologia dira. Hautazkoetan, hautazko nagusia, astean 4 ordukoa, 3 ikasgaien artean izan daiteke. Anatomia eta kirola, eta TIC bat, informatika, ingelesez irakasten dana. Astean 2 orduko aukerako ikasgaia, laborategi teknikak eta frantsesaren artean aukeratu behar da. Batxilergoko 2. mailan, 3 modalitatezko ikasgaiak hauexek dira, matematika 2, biologia eta kimika. Hautazko bakarra dago eta beste 3 ikasgai hauen artean aukeratu beharko litzateke. CTMA, erderaz da Ciencias de la Tierra y el Medio Ambiente, psikologia eta frantsesa. Zientziak ibilbide barruan, batxilergoko 2. mailara pasatzen garenean, 3. ibilbide bat agertuko zaigu. Argi dago lehenengo mailan, ibilbide teknologiko edo osasun ibilbidetik etorriko garela. Baina, momentu horretan, aldugu lehenengo mailako ibilbide horretatik jarraitu edo ibilbide zientifikora pasatu. Ikusten ari zaretenez, ibilbide zientifiko honetan, modalitatezko ikasgaiak matematika 2, fisika eta kimika dira. Hautazkoak CTMA, Ciencias de la Tierra y el Medio Ambiente, informatika 2 eta frantsesa. Ikusten ari zaretenez, ibilbide honetan ez dago ez marrazketa teknikoa, ez biologia. Oso argi izan behar dugu ibilbide honetara pasatzeko, 2 ikasgai horiek etorkizunean ez ditugula beharko. Adibidez, informatika nahi badugu ikasi, posible da ibilbide honetara pasatu, edo zientzia arloko ikasketa bat ikasteko, fisikak, kimika, matematikak eta halakoak. Baina oso argi izan behar dugu, marrazketa teknikoa eta biologia etorkizunean ez ditugula beharko. Giza eta gizarte zientziak modalitatea azaltzera pasatuko gara. Eta honen barruan, aipatuko dugun lehenengo ibilbidea, gizarte zientziak ibilbidea da. Bide honetatik, hainbat ikasketa egin ahalko ditugu etorkizunean. Adibidez, integrazio soziala, kazetaritza, magisteritza, enpresen inguruko ikasketak, eta halakoak. Lehenengo mailan, ibilbide honetako modalitatezko ikasgaiak, gizarte zientziei aplikatutako matematikak, mundu garaikidearen historia eta ekonomia dira. Eta hautazkoak, 4 ordukoak, anatomia eta kirola, audiovisualak, ingelesez da, horien artean bat aukeratu beharko litzateke, eta astean 2 ordukoa, Euskal Herriko historia eta frantsesa. Batxilergoko 2. mailan, modalitatezko 3 ikasgaiak, gizarte zientziei aplikatutako matematikak dira, jarraipena, lehenengo mailako ikasgaiaren jarraipena, enpresa eta negozio ereduen diseinua eta geografia. Hautazko bakarra dago eta ondorengo 3 ikasgaien artean aukeratu beharko litzateke. FAG, erderaz da Fundamentos de Administración y Gestión, psikologia eta frantsesa. Giza eta gizarte zientziak modalitatearen 2. ibilbidea, giza ibilbidea da. Ibilbide honek, filologia ikastera eramango gaitu, edo filosofia, historia eta halakoak. Humanitateekin lotutako ikasketetara. Taula honetan ikusi alduzuenez, aurreko ibilbidearekin alderatuta aldaketa bat bakarra da.
gizarte zientziei bideratutako matematikak ez dute ikasiko eta bere ordez latina. Ondorengo modalitatezko ikasgaiak eta hautazkoak ez dira aldatzen. Eta honekin batera amaitutzat emango dugu gure batxilergoaren inguruko azalpen hau. Nahi dugu zuek jakitea beste bideo bat egin dugula batxilergoko hautagaiak azaltzeko. Bideo horretan hautazko hauek azken bolada honetan ematen ari diren irakasleek azaltzen dute hori ikasgai hauetan ze eduki lantzen diren eta ze metodologiarekin. Dena den, hor daukazue nire kontaktua g.etxebarria@maristakbilbao.com eta prest eta gustora jasoko ditugu zuek dauzkazuen zalantzak edo galderak. Hemen gaituzue behar duzuenerako. Agur bero bat eta laster arte.